Esto fosilak larrialdi klimatikoarekin eta gure lurraldearen egoera energetikoarekin kezkatutako zenbait herritarrek sortu dugu. Ingurumen elkarte bat da, bizitzaren alde lana egitea asmo duena, eta bizitzaren mehatxu nagusietako bat, mende untan, 21. mendean, erregai fosilak dira, ez? Bai naturaren dako, aldaketa klimatikoaren gatik edo badituzten azpiegituren gatik, isurien gatik eta kutsaduraren gatik eta baita bizitzaren dako gure osasunaren gatik, zeren sortzen duten airearen kutsaduraren arazoak milioika, literalki, heriotza sortzen ditu urtero munduan eta gure herriuntan ere bai ehunka batzuk, ez da atzendu bar Espainiar estatuko petroleo birfindegia handiena adibidez, gure lurraldean dagoena. Eta orduan ingurumen elkarte hau sortu dugu, trantsizio energetiko justu eta azkar baten aldeko iritzia edo ikuspuntua gizarteratzeko, zabaltzeko hemen Euskal Herrian. Horretarako manifestu bat karrikaratu dugu, bizitzaren alde stop fosilak izenekoa, fosiletatik berriztagarrietara, trantsizio justu eta azkar baten aldeko manifestua, eta bertan guk erraten duguna da, orain tokatzen zaiguna dela, erabakitzea non, zenbat eta nola jarriko ditugun azpiegitura berriztagarriak eta batez ere fokoa jarri behar dugula erregai fosilekin dugun arazo izugarrian.